Bueno, hemen txegia, animo jausten, bai, bion potente toko die, atzo erabaki txar bat, eta gaur este basmau. Eta hemen txegare, penitentzin. Ondorio, pues, hor 3.000 metrotik gora, desnibela, oinez ez dakit zenba kilometro izan diene, eta karreran oso atzen gelditu beha, eta ja, podiumen aurren ordez, pues, podiumi atzekaldeko podiumen gare, eta bihar oso ondoitea tokatzen da, egun pare bat gehiago bentze karreran iraun behar ahal izateko. Eta hankauek salgatzeko.